Jadanik 25 urte die, auzo hau egin zela. Uste dut zatika egin ziela, lehenbizi bloke batzuk, gero beste batzuk, baina osotasun bat hartuta 25 urte bete dira, eta hori ospatzeko asmoz ekainaren 18an festa txiki bat egin behar dugu, hemen auzoan, auzokidei, eta ez auzokidei bakarrik, hemen bizi izan dienei, edo auzoarekin harremana izan dutenei erabatea obesteei, denei gomitea egiten diegu festa honetan eta perten izango den bazkarian parte hartzeko. Bueno, lehenik eta behin 9:30 hasiko gea diana batekin, auzoko jendeak osatutako txaranga batekin hasiko gea, martxa pixka jartzeko. Eta gero 11etan hasiko gea txapelketa desberdin batzukin. 3x3 saskibaloi txapelketa, toka, sokatira mistoa ere, apuntatzeko 3x3 txapelketan momentuan egingo da, eta ordu berdinen edukiko ditugu umentzako aurrentzako jolasak. 12etan pintxopote bat antolatuko deu, tortillak eskertuko genuke jendeak etxetik ekartzea, zuen parte hartzea eskatze deu, eta bueno, pintxopotea izangoa tabernatik ambigua. Eta gero ja ordu 12etan bazkaria izangoa. Bai, bazkarirako udalarekin itzien dugu, txosna jarriko dugu, mailak eta aurkik ere jarriko ditugu, lekua sobran egongo da, baino komeni da ja tiketak erosten hastea, jakin behar dugulako zenbat jende etorriko da, ezta? Eta orduan 2 menu mota ditugu, bat 20 eurokoa, dia pertsona helduentzako eta beste bat 8 eurotakoa, naurrentzako. Ura bukatzean 6etan karaokea antolatzea pentsatzen dugu, eta baita ere parte hartzea librea da. 7etan txampinu irastaketa egingo dugu, baita ere ambigu, gari baten guk ambigu ditzen dugu, baina la txosna ditzen zaio hori. Eta 9etan ja afaria, aprobetxatuz mailak eta karpata dena horrengo dela, afaria, norbeak ekarri ez dela, bokadilloa, edo tabernatik eskatu, edo txetik etorrita. Igande gauetan hemengo zeakuadrilla batek guateke bat antolatzen du, eta hori, berein esperientzia eskarmentua aprobetxatuz, eta lan hona aprobetxatuz, gauko marterritan hemen ere guateke freskito de verano ditu jote, guateke freskito de verano bat antolatu edo gauzon. Udaletxeri baimen eskatu genionen, ekitalio antolatzeko, udaletxetik bertatik esan ziguten, ote gendun nolabaiteko anagramarik edo irudirik, auzaren irudirik, eta esan, ez genekin guk irudirik bagenukanik ere. Eta orduan udaletxek berak esan zion, bagendula, anagrama bat eta Iñaki Peldekin dauka. Eta orduan anagrama irudi edo hori bereskuratu dugu, eta horrekin egin ditugu zapi hauek, lepoko hauek.